Bueno, eta Thierry Bizkeraikin jarraitzen dugu, izan ere Manes eta Kobreak izeneko proiektuarekin zatoz oraingo honetan, ez da? Bai, horixe, nere kantak, nere lehen bakarkako lana, eta, bueno, pozik. Hori da, zeu ere aurretik hainbat taldetan ibilitakoa zara, eta, bueno, erabaki duzu zeure kantak disko baten jarri, eta zeure bakarkako lehenengo lan hori ateratzea. Hori da, hautatu ditut musikari batzuk, abeslariak direnak, eta jotzen dituztenak kobreak, metalezko musika tresnak, eta saiatu naiz, kontakizun batzuk emaiten, Baxe Nafarrotik, hegoaldera. Guztira, 13 kantu jaso dituzu oker ez baldin banago diskoan, zelako kantuak dira? Esan duzu, ez da, kobre materialeko instrumentuak eta jaso dituzula, zelako kantuak bildu dituzu? Bueno, dira kontakizunak, eta kontakizun, bakizu, kantu bakoitzak dauka bere kontakizuna, orduan ez dakit, badago neska bat adibidez, oso hemengoa, ez? Baina ikasketak egiten dituela kanpoan, eta Joana da, ez? Bere izena, eta Joan da, eta orduan pixkat bere istorioa kontatzen dut. Edo bestela bi alargun, erabakitzen dutela elkarrekin bizitzea. Bakizu, bakoitzak bere aldetik, egoiteko partez, esaten dute, praktikoak izan gaitezen, ez? Elkarrekin bizi, eta banatu dizkiet, bertsolarieri, letrak eta hara. Zeu azokan hementxe zaude, ez da? Goiz eta egun, gaur eta egun guzti guztietan hemen azokan, zeure postuan. Momentuz, zelako harrera ikusi duzu? Izan ere uste dut, zeure estanean, badituzula kasko batzuk ere. Bai, eta bai. zeure musika zuzenean entzuteko aukera dutela. Entzunarazten diet, bai, jendeari, badago interesa, bakizu, jendea hurbiltzen zaizu, kurioso zaie, batzutan da portada, batzutan da bideoklip bat, batzutan, bakizu, letra edo, bueno, nahi dute jakin, eta orduan bai, eskaintzen diet parada hori, eta egia esateko ez duen espektatiba handi bat, eta orain arte oso ondo doa. Begira ze ondo. Segidan ikusiko dugu bideoklip bat, ehun alargunen dantza izeneko, eta uste dut, bideoklip horrek ere baduela atzean istorio bat, kontatzeko garrantzitsua, ez da? Hori da, galerna bat izan zan, duela 100 urte baino gehiago, Bermeo, Lekeitio eta bertako marinelak zendu baitziren itsasoan, eta nahi izan dut, bai, pixka bat aipatu hori, eta Uxue Alberdik egin zizkidan, letra oso ederrak, eta suertez, lekeitiarrak, bai bermeotarrek, emakume guztiak etorri dira egun batez plazara eta dantzatu dute nere kantarekin, eta orduan egin dugu bideoklip bat. Oso irudi polita gainera, ez da? Ez dakit, Oso egun hortan emozionalki oso ederra zen, oso hunkigarria. Primeran, zeure lan horrekin, gozatuko dugu ondorengo minutuotan. Mila esker. Eskerrik asko zeuri eta ondo ondo joan dadila azoka, eta baita hemendik, aurrerakoak ere, izan ere, aurretik ere hainbat kontzertu eskaini dituzu, ez da? Eta bazabiltza zeure lana Bai, eta aurkezten. datorren urtean ere egin ditugu Bizkaian, Gipuzkoan, Iparraldean ere bai noski, eta ari gara, bai, bai. Bueno, hortxen, Manes eta Kobreak, proiektuarekin, Thierry Bizkerai hortxen ibiliko dela, bere kantuak aurkezten, guk momentuz, bere bideokliparekin utziko zaituztegu hementxen, ehun alargunen dantza. Bermioko plazaren beltza, ohe, hutsaren beltza, edertasun handia beltza, bizi minaren beltza, zerua beltza, bihotza beltza, soineko beltzaren beltza, dantzari alargun beltza, maitasun beltzaren beltza, itsasoko marmar isila bare, barkamen bila dantzarien azal zurbila, esku epelen bila, senarra hila, semea hila, ilargia biribila, dantzaren murmur isila, itsaso berrien bila, elkartasun malkoen dantza, izar berrien dantza, egun senti argien dantza, sare moreen dantza, Andreen dantza, suaren dantza, sortuko direnen dantza, minaren pozaren dantza, bizitza beraren dantza, la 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 la, la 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 la.